Zinema Euskal Herrian, Donostian zinemaldia, eta Miarritzen Hego Amerikako Zinema Festivala egun hauetan, hemen sari ematea eginen dute arratsuntan. Aste osoan lehiak, topaketak eta erakusketak beako bat berehala. Emankizuna hasteko gure gomita berezia Patxi Garat kantari Saratarra gaur laugarren albuma plazaratzen baitu 10 kantu berriren bilduma. Arratsaldeon Lapurdiko hiriburutik Horiekoro eta gehiago berehala gaurko emankizunean ongi etorri dendeneri, hauxe duzue, iparraldearen orena. Biarritz Eclipse. Le Monde Beau Patxi Garaten laugarren albuma 10 kantu eta horien artean Biarritz. Eta hemen bizi naizelako orain duela pasei urte hemen iritsi naizela, berri sartu naiz, eta Parisen izan naiz 20 urtez. Eta horra, nahi nuen idatzi kantu bat Biarritzeri buruz eta hemen bizitzen diren gizon eta emazteri buruz. Biarritz s'effondre quelquefois en quelques secondes. Nire aita hemen etxean mendian da, antxaran, goian. Beraz mendian gira, egiazki lagunen gainean. Eta hemen hori bada, beraz hemen etortzen naiz egunero. Errandu da bezala ibiltzeko, pentsatzeko eta nire buru barnean idazteko. Eta mendian ere hemen ez da berdina. Hemen bada indar gehiago, sentitzen dut indar bat. Ikusten duzu hemen zirelarik batzutan iluna etortzen da segundu batean eta berriro dena argitzen da, beraz hori da miarritzen deretzat. Eta hemengo gizonak eta emazteak horrela dira ere bai. Erortzen badira, segituan altxatzen dira. Eta pentsatu dut hortaz, eta etorri zait aski errez, eta aski fite. Ez da beti hola. Nora doan gure mundua, hori aipatzen dut askotan. Nik egunero idazten dut, egunero ari naiz nire pianoan eta nire gitarran idazten, lan egiten, pentsatzen, ibiltzen ere asko, karriketan, hemen eta Parisen ere bai, idazteko, pentsatzeko. Eta batzutan, zailtasunak badira, ez da inerresa idaztea, gauz bat atxematea, angulu bat, eta hor, erreski etorri da, pentsatzen dut kantu hori aspalditik nuela bihotzan eta barnean, eta beraz, hasi naizelarik idaztean, segituan etorri da. Mais le monde est beau, beau. Diskoa ditzen da Le Monde Beau, trabestatu ditugu denbora eta giro zailak azken urteetan, beraz, hori nire pentsatu, baso betea, baso utxa baino. Hori, Le Monde Beau, mundua edera delako, mundua eta ere bai jendea, horra pentsatuz mantra bat bezala, errateko egunero, mundua polita dela, edera dela, eta gure bizia alere edera dela. Hori erresa da erratea osasuna dugularik, familia bat dugularik, lan bat dugularik, eta horako herri eder batean bizi girelarik. Baina alere, ustut, garrantzitsua dela pentsatzea egunero mundua edera dela. Patxi Garaten album berriak 10 kantu biltzen ditu. Nik idatzi ditut, laguntza izan dut bizpairu musikantzat, Benjamin Dantes nire lagunarekin, eta hitza guztiak nik idazten ditut. Qu'est-ce que je suis pour toi? Dis-moi qu'est-ce que je suis? Espero dut egin giroak kontzertuak denetan, eta jendeak entzungu dutela album hori eta kantu horiek erranez, Patxik ulertu gaitu. Patxi Garat kantariak idazten segitzen du, aski laster bertze diska berria plazaratzeko gizan. Biarritz s'effondre quelquefois en quelques secondes. D'accord, mais la grande plage est éternelle. Zinemaren glamurra Donostian eta gauza bera Miarritzen aste osoan ospatzen duten Hego Amerikako Festivalaren 33. edizioarekin. Miarritzen ere lilura berezia eta Hego Amerikako doinuak nagusi.
Sari emateak arratsuntako galan, bitartean erakusketak ikusgai, horien artean Xipi Bokonibo, gure jenden erretratuak David Diaz Gonzalezen eskutik. Amazoniako jendeen begiradak, bizipenak, sentimenduak eta duintasuna. Miarritzeko errikazinoan ikusgai. Iritsi zaigu asteburua eta beraz proposamenak egiteko tenorea Aitorrekin hasiko gara, hainbat hitzordu proposatuko dizkigu Aitorrek, bota! Bai, egia esan asteburua maite dugu eta aspertzen ez garen ez, aspertzeko gogorik eta denborarik ez dugunez, asteburu guztia planifikatu dizuet nerea. Asteko Urruñara joatea gonbidatuko dizuet, bertan Emeki festivala egingo bai da, emazte musikariak lehen lerroan jarri nahi dituen festivala, hainbat urtez egin denaia da, eta larunbat eta igandean hainbat kontzertu izango dira, bestea beste Juli Gu eta Lili Arostegi bakarlariak, hori larunbat eta igandean Urruñan, baina larunbatean ere izugarrizko egun antolatu dute Azparnen, Txatxola gaztetxeak, egun guztiko egitura daua, goizeko 11etan hasita, orduan aperitifa izango dugu, ordubietan bazkari animatua Txitxirioak taldearekin, ez txitxirioa bazkaltzeko baizik eta taldearekin, eta arratsaldean izugarrizko kontzertuak nerea 7etan hasita, batetik Tapia eta Eleuteria trikitilariak, jarraian La Jodedera euskal, kubatar musika eta erritmoak dantza maite duzuenontzat, izugarrizko aukera, eta bukatzeko Donostiatik, egia auzotik, rock taldea, rock erritmoak, Pelas taldearekin eta proposamen lasaiago bat, pixka bat intimoagoa ere, iganderako Lartzabalen poesia emanaldi egingo dutelako, poesia musikatuak Maili Sarasua eta Martin Bidaurrearen eskutik, gogoratu Maili Sarasuak berriki poesia liburu bat argitaratu duela, biharren egietan izana duena, egietan atxerekin, eta horren poesiak entzuteko aukera izango dugu modu musikatuan, Lartzabalen espeletenean, bertan hainbat ekitaldi kultural egiten badituzte, eta hortxe, nere, asteburu guztiko planak nerea. Mila esker, Aitor, eta Jurreren eskutik kirola eta euskara, ez da? Hoixe, bera, iganderako proposatzen dizuete plan bat, glizeguna urtero legez, sehaskak antolatzen duen ekitaldi hori, Angeluko Labaje Hondartzan, jakizue ekitaldi horren irabaziak sehaskarentzat izango direla, beraz, urtero bezala, guk hemen ere aipatuko dugun ekitaldia da. Glizegunaren helburua gazteak bildu eta euskara edozein arlotan erabil daitekeen hizkuntza dela frogatzea da. Ekitaldia euskara eta lerra kirolak ardatz ditu, surfa, eskeita, body surfa, rollerrak, baina baita ere hip hop, jose kanbudo, yoga eta txalaparta ere hainbat proposamen egingo dituzte elkarteek egunean zehar. Esandakoa jakizue glizeguna goizeko 10etan hasiko dela Angeluko Labaj Hondartzan eta arratsaldeko 8 arte animazioak proposatuko dituzte, badin eta gustu guztientzat. Mila esker, Jurre, eta azken proposamena Baionan kantuz sartze berria beraz, bihar goizeko 11etan Euskal Museoaren aitzinean, beti bezala hilabeteko 4. larun batean egiten dute hitzordu hori, uda osoan zehar isilik egon dira, Baionako bestan entzun genituen azkenekoz, eta uda normalean, ez dira egoten, ez dute hitzordu horrekin jarraitzen, eta berriro iraian hasi ohi dira, beraz, esan bezala, bihar hitzordu hori, kantu berri bat sartu dute errepertorio
saioan aurten, eta eseren zurekin batera kantua, eta noski, betiko kantuak ere izango dira. Hilabete bakoitzeko laugarren larunbatean ezinbesteko hitzordua da, esan dugu, Baionan kantuz tuntun elkarteko musikariekin batera, ehunka lagun, liburuskekin, betiko irudi zoragarri hori, eta esan bezala. Hitzordua beraz, bihar goizeko 11etan Euskal Museoaren aitzinean, eta ikusentzuleok, kantu zoragarri hauekin amaituko dugu gaurko saioa, eta igandean itzuliko gara astekariarekin. Aio!